Lekunberriko Ibarberri eskolan, gaur, lehen hezkuntzako 3. mailako ikasleak taldetxotan ari dira lanean. Dinamika berezia da. Talde bakoitzean heldu bat dago bidelagun. Batzuk gurasoak dira. Beste batzuk herritar boluntarioak. Hasiko ga dinamikakin, 18 minutu ingo dituzue bakoitzen, rotatuko du batetik bestera, bale? Eta nola egin duzu? 9-8-7 eta... 9-8-7 edo 17? Denok dugu irakasle paper bat barruan, irakasle izan gabe edo ez, eta denok beti nahi dugu gidatu, egintzazu hau zu iso, zu geldirik egon, zuk hau bukatu ez, eta justu hori da egin behar ez duguna ez. Indezakezu bira honi esan galdetzeko horri ez da bez, eta orduan, tutoreak emandako baliabide horiekin nik nire estrategiak aberastu ditut. Eta zu zer deritzozu, eta zu zer deritzozu, ez hainbeste zu saiatu, irtenbide on bat denontzat irtenbide on bat bilatzen, baitika beraiei ustea beraiek. Zer egin dezakegu konforme jartzeko. Venga. Talde elkarreragileak proiektua ezagutzera etorri gara Ibarberrira. Haurrezkuntzan hasi eta derrigorrezko 2. hezkuntzaraino heltzen da dinamika hau. Gelako ikasleak 4 taldetan banatzen dituzte eta talde bakoitzari laguntzen ikaskomunitateko kide bat aritzen da. Izan, ikasle horietako baten gurasoa, aitona-amona edo herriko bizilaguna, edo nor izan daiteke voluntarioa. Irakasleak jarritako erronkari taldean erantzun behar diote ikasleek. Horretan guztian, rol funtsezkoa du heldu voluntarioak. Borobil, borobilak. Ez dakitze, berdea. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Kaixo Nerea, Ibarberri eskolan gaude gaur, hasteko kokatu iguzu pixka bat, ze ezaugarri, ze berezitasun ditun eskola honek. Egun hon, Mikel. Bai, Ibarberri eskola zonaldeko eskola bat da, hori da nik uste dut bere berezitasunik nagusiena, ze Lekunberri bertako ikasleaz gain, Larraun baiara osatzen duten beste hainbat herrietako ikasleak jasotzen ditugulako. Horretaz gain, zonaldeko ikastetxea izanik eta herri txikietako ikasle asko jasotzen ditugunez, DBH-eko lehenengo zikloa ere bertan dugu. Horrela, DBH 3. maila egitera doaz ikasleak Leitzako institutora, baina bermatzen da 3 urtetatik hasi eta 13-14 urte bitarte hemen gurekin ditugula. Osongi, orain bai, has gaitezen pixkat gaur ezagutzera etorri garen proiektua hitz egiten, talde elkarreragileak. Konta iguzu, zertan datzan dinamikak? Izenak behar dioen bezera, dira elkarrera egiten duten taldeak, bai? Hau da, jarduera hau ikaskuntza dialogikoan oinarritzen da, bai? Orduan, gelak, kasu honetan gutxi gorabehera 20-25 ikasleko gelak ditugu, eta 4 taldetan banatzen dira. Ikasleak taldeka daude, talde hauek heterogenoak izaten saiatzen gara, hau da maila desberdina eta gaitasun desberdinetako ikaslez osatuta daude, eta talde bakoitzaren arduradun bezala bolondres bat dugu. Eta talde hauek badute mahai gainean, taldean gauzatu behar duten erronka akademiko bat. Normalean, hartzen diren arloak izaten dira matematika eta hizkuntzak, hau da arlorik instrumentalenak, eta aurrean dute erronka bat, saiatzen gara erronka hori zailtasun maila, altuxeago batekoa izatea, beraientzat benetan erronka bat izateko, eta erronka hori aurrera eraman behar dute, baina erdigunean jarrita arlo dialogikoa, hau da. Denon artean adostu behar dugu, gure erabakiak argudiatu behar ditugu eta gure iritziak ere, bai? Orduan, noski jarduera amaitzen badute eta erronka lortzen badute askoz hobe, baina indarra jartzen da prozesuan. Eta hor, bolondresak duen papera oso garrantzitsua da, bai? Kasu honetan, bolondresak ez du zertan irakaslea izanik, bai? Normalean saiatzen gara eskolaz kanpoko ikaskomunitatea osatzen dugun edozein kide gonbidatzen,
ez du zertan ariketa egiten jakin beharrik, ez du zertan maila akademiko konkretu bat izan beharrik, baizik eta bere lana da ziurtatzea talde horretan dauden 4-5 ikasleak benetan, hori ez, beraien artean, guztiek parte hartzen dutela, errespetatzen dituztela beraien txandak, norbaitek iritzia ematen duenean, bere iritzia argudiatzen duela eta bestei azaltzen diela, eztabaida bat dagoela. Ikaskomunidadeko kideak direla esaten dezunean, voluntarioak, ari zara, gurasoez, herriko ari gara eskolako langilez, familiez eta familietan sartzen dira gurasoak aitona amonak, edozein herritar, bai? Ateak zabalik daude, eta orduan eta diversitate handiagoa egoen voluntarioen kasuan ere egiten duten ekarpena ere, gero eta aberatsagoa da, zena hemen bakoitzak ere beraien moduan, ez? Beraien taldea gidatzeko horretan ere, bakoitzak bere estiloa du, bere errekursoa jartzen ditu mahai gainean. Bakarrik. Lehenbiziko egingo du bat, eta gero bestea. Bale, eta ze jarri beharko dugu laukian. Ados, denak? Bale, Kaixo Idoia, kaixo Edurne. Voluntarioak gako dira proiektu honetan, zuek voluntario bezala aritzen zeate. Zenbat denbora daramazue, nolatan animatu zinaten, kontatu pixka bat zuen esperientzia. Ni hasi nintzen unibertsitatean sartu nintzenean, irakaskuntza ikasi nun, eta eskola praktikak hasi nintzen iten Beteluko eskolan, eta Beteluko eskola ere ikaskomunitatea da izaeraz, eta martxan jartzen dituzte ariketa desberdinak, eta horietako bat die talde elkarrera gehiak. Eta beti voluntario beharretan eritzen eta eskatu proposatu intziaten. Eta orduan hasi nintzen bertan, eta orduz geroztik, lehenengo Betelun, gero praktikak Lekunberrin ninitun, eta Lekunberrin de voluntario jarraitu nun denbora batez, eta gero Iruñako beste eskola baten talde elkarrera gehiak iten dituzte, eta aritua izan naiz. Txakazuk esperientzia zabala daukazu. Bueno, pixkat. Engantxauta zaude. Hori da. Zu aldiz guraso bezala zatoz, ez da? hori da, hasi nintzen, hasi ginen, porque senarra ere etorri izan da, zaharrenarekin orain 13 urte dituela, DBH baten ez dituzte egiten, ez uste dut lehen hezkuntzan dela, eta orain txikiakin. Bada pixka bat hezkuntzan inplikatzeko modu bat, ez? Seme-alaben hezkuntzan inplikatzekoa ere, ez pentsatzen dut. Eskolako tarte horretan ere parte hartzeko aukera ematea izu. Ez tipo eskola, etxea, baizik eta Ez, eta gizartea orokorrean. Azkenean biltzen ditu bai komunitatea, gizartea, eskola, eta elkarrekintza da une oro. Orduan, aberatsa da bai ikasleentzat, bai guretzat, zeguke ikasten dugu asko beraiekin. Nerea komentatu digu pixka bat zein zuen rola, nolabait moderatzaile edo bide lagun aritzen zeate horrez ikasleekin, nola egiten duzu? Bakoitzak zuen esperientzia personaletik eta ze teknika erabiltzen dituzu, edo zuek personalki nola egiten duzuen lan hau? Helburua berez denek parte hartzea denez, gu hortan nahitzen geha. Moderatu, gutxi nahitzeiten duen horri, eta zuk zer uste duzu? Eta ze proposatuko zinuke honi bere ideia gehiago gehitzeko berdinen artean laguntzen die. Eta gu bai hor gaude bideratzeko pixkat, baina beraiek die in behar duenak ariketa. Bai, azkenean hori esan duena. Izaeren arabera, badaude batzuk oso parte hartzaileak direna, badaude beste batzuk isilagoak direna, badaude beste batzuk igual beste leku batean daudenak. Orduan, zure papera da pixka bat denen artean dena egitea, eta ja ikusten da batzutan igual batek egiten badu eta besteak esaten dio, talde elkarrera gehiak dira, hemen egin behar dugu denak batera, eta horri biltzen zara. Baina kanpotik norbait etortze horrek beraiei asko gustatzen zaie, bai ni voluntario bezala, guraso bezala, aitona amonak, jende asko dago etortzen dena, eta beraiei gustatzen zaietan. Norbait berria denean, askoz sostenitugu daude, nola portatu behar nahi zen gaur, igual honekin komeniza eta guitea, beraiek ere ohartzen die in behar duen hortaz. Leheno komentatu duzu ez, pixkat bideratzea badala zuen lana.
Ze puntutaraino, muga asko jarri behar diozu zuen buruari, ze igual lehenengo ateratzen dena da laguntzia, erronka ondo egiten, eta erantzunak hasik ematia ere, ez? Hoi da, ez, helburua da beraien adostasun lortzea beraien artean. Orduan, ez du inporta jarduera ez bukatzea, ez du inporta gaizkitea, importantena da ados jartzea beraien artean. Orduan, guk ez deu nahi behintzat ez zaitateatzen zuzenean esate, igual ikasietelako irakaskuntza eta badauzketelako beste teknika eta estrategia batzuk, baino normalean beti lortzen dut beste modu. Bai, nire kasuan esan duzun autokontrol hori, bai, sobretodo, hasierako lehendabiziko saioan, ekaitzekin ez dakitzen mailetan izan zen, esan duzun, ez moderatzaile, a ber, eta aztu? Baina bai, kontrolatu behar duzu. Ze lehenengo ateatzen zaizuna hori da, pues, igual guk baita ikasi dugun moduan, ez? Hau horrela, hau egin, eta honetan ez, honetan da, beraiek utzi, parte hartzea, eta da bai kontrolatu behar. Autokontrol asko. Autokontrola. Normala da, adibidez, matematikako ariketa batean asko azkarrago ateako zaizu, hau da emaitza. Baina badenean ja pentsatzea eta hausnarketa bat damakinean ariketak orduan erresago bideratzen duzu. Orduan guretzako ere, netzako adibidez, euskera, hausnarketak, naturingurunea, hauek eskatzen du hausnarketa bat ariketan eta erresago bideratzen duzu. Ze bakoitzak bere iritzia du eta kontrako aldiozu esan, berak gehiago hausnarrezan. Norbaitek badaki? Arbustak berez zuaiskak, baina sasiak jarri ditzakegu. Eta honen sasiak zuaitz baten enborra zuaiskaz zinguratuta. Ongi gelditzen da? Bai. Zuentzako? Denak adostu bete zuaiskak dela? Seguro? Importantena adoseotea, Dena den egia da, bolondresak edozein herritar diren heinean, ez dute zertan pedagogiaz jakin. Ez dakit pixka bat trebatzen dituzuen edo nola egiten duzuen, gidaritza lan hori, ez, beraiek improvisatu ikmaruten. Etortzen direnean, lehenengo badu atal formalago bat, non azaltzen zaien pixka bat, hori ez, zertan datzan dinamika, bestetik ere eskatzen zaiek konfidentzialtasun dokumentu bat betetzea, zen azkenean gela baten barrura sartzen zarenean, gauza asko ikusten dituzu, eta hor ikusten duzun hori, ez du gela horretatik kanpora atera behar, orduan sinatu arazten zaie dokumentu bat, hori konfidentzialtasun hori eskatuz, eta ondoren ematen zaizkie zenbait aholku. Azkenean esan dugun bezala, jarduera hau ikaskuntza dialogikoan oinarritzen da, helburu nagusia da beraien arteko komunikazioa eta interakzioa eta elkarrekintza hori bultzaraztea, orduan ematen zaizkie hainbat esaldi eredu, erabili ditzaketenak ikasleen parte hartze hori bilatzeko, ez? Zuek erantzunak ere ez dakizkizue, beti ez duzu jakingo agian erronka emaitza. Maiz ez digut ematen, baina beste askotan bai baditugula emaitzak, nik askotan ez ditut behitzen, eta gero beraiek esaten duena ongi dago. Nahi ez zait inporta ez ongi, ez gaizki, aber beraiek ze sormenetik ze atetzen zaien. Gaur adibidez, aspaldian nintzen etortzen eta mate tokatu zait, eta medita lehenengo gauza biratu ditut, ez? Tipo, aber badakien zer egin behar den. Baina gero berez, ez da inbeste hori jakitea, ez da beharrezkoa, ez emaitza, ez zer egin behar den jakitea, ze berez ez badakizu zer egin behar den, hemen zer egin behar da, pero hasierako hori, heldu bezala, nola, hori, ondo egin behar dut, jakin behar dut zein den emaitza, pero ez da hori kontua. Laukitxo hauek? Eragiketak egiten laguntzeko. Osea, batuketa egiteko, ez da laukitxoak ez duela inporta. Ez da eragiketa egiten laguntzeko. Estalean hemen dagoen bezala. Bale, primeran. Eskerrik asko. Urbiltzean gelara, tutoreakin hitz egiten duzu eta esate dizu, venga. Dauzkezu lau ariketa hauek, hemen inbehar da hau, bigarrenean inbehar da hau, hirugarrenean inbehar da hau, laugarrenean inbehar da hau. Eta voluntarioen artean aukeratzen da bakoitzak zein inbehar duen. Eta pixkat azaltzen da gainetik inbehar den, orduan zuk ja badukezu aurre ezagutza bat. Baina zer ez inguratuta? Zuaitz dira, landarez. Non dago landarea? Aiur guztia da landarea. Ja, daude harri gehiago. Hemen daude landarea. Zer dago inguratzen? Harria. Zer da inguratzea? Borobildu. Mahai bakoitzean badago jarduera desberdin bat.
bai? Bolondresa beti dago geldirik. Eta ikasleak jarduera bat bukatzen dutenean 20 minutu dituzte, eta ikasleak mugitzen dira ondoko maira eta bolondresa geratzen da, bai? Orduan, bolondresak ikasleak mugituko zaizkio eta egingo du jarduera bera gidatuko du 4 aldiz. Lehenengoan ziurrenik, agian ez da horren eroso sentituko, bigarrengoan, 3. eta 4. ja badaki, ez? Ikeko berdina, desberdina? Azkenean da, dinamika bat, gutxi gora bera ordu terdian egiten dena, eta ordu terdi horretan ikasleak daude buru belarri dituzte 4 erronka, arbelean kronometro bat 20 minutukoa, eta 4 maietatik pasatuko. Hau gordetzen zuzuek Saio normal batean, gela normal batean, ez daude, ez kontzentrazio maila horrekin, ez da hainbeste jarduera egiten horren denbora gutxian ere. Adibidez, lehen aipatu zu, ez? Arrakasta jarduera bat dela. Bai. Eta orain esan duzu konzentratuago ikuste dituzuela nola baitez. Beste ze evidentzia edo ikuste dituzue, dinamika honek potentziatzen dituenak edo ikasleen prozesuan on egiten diena eta ekarpen egiten diena. Zer gehiago esan duan bezala, taldea, alde batetik bolondresek egiten duen ekarpena. Zalantzari gara, naiz eta beraie iruditu behar dut, ez zer egin? Bai, baina bestetik, taldeak heterogenoak dira, orduan baditugu zailtasun desberdinak eta gaitasun desberdinak dituzten ikasleak, bai? Ikasleek askoz gehiago ikasten dute, beste ikasle batek azaltzen dionean jarduera, heldu batek erakusten dionean, hori lehenengo gauza, bai? Eta aldi berean, erreztasun gehiago duen ikasle batek normalean bere horretan egin egoten den horrek ere gelditu eta bere erabakiak argudiatu behar izatea, besteei azaldu behar izatea, besteekin partekatu behar izatea ere oso aberasgarria da. Orduan hor aurkitzen gara maila desberdinetako ikasleekin, dinamikak kanpoko norbait etortzen da, 20 minutu ditut, desplazatzen naiz, ez da joku bat, baina badu beste informalitate bat ez duena azterketa batek edo bakarkako lan batek, eta hor lasaitasun horretan ere ikasleek duten elkarrera egin horretan denak ateratzen dira irabazten. Eta elkarreragin horrek akademikoari bakarrik ez, pentsatzen dute elkarbizitzari nolabait ere emango diola onurarik, ez? Azkenean adosten jakitea, parte hartzea, beti nik ez dut nire iritzia gaienduko, hori dana ere ikasketa handia izango da, ez? Pentsatzen dut. Bai, batez ere bizikidetzan asko laguntzen du, zen ondoren gainera normalean saioa izten denean ez beti zeren bolondresek ez dute egun nahi dugun gustatuko litzaiguken denbora guztia bertan izaten, baina tarteka saiatzen gara egiten dinamika izteko nolabaiteko balorazio bat, ez? Nola joan naiz, nola sentitu naiz, jakin dut bestei laguntzen, zerbait ulertu ez dudanean galdetu dut, ez? Nolabaiteko hausnarketa bat egiten da, eta hori noski oso onuragarria da guztientzat, baina gero gainera ere normalean jartzen diren erronka horietan alde akademiko garrantzitsu bat dago, baina asko sartzen da ere erronka hori aurre egiteko orduan norberak izan dituen esperientziak, etxetik dituen bizipenak, ez? Eta askotan sorpresa handia hartzen duzu gelan agian, ez? Hain ona ez den ikasle bat, ez? Edo zure gelakide bat normalean zailtasun gehiago dituena, batean jarduera batean, esan duenean ez horrela da, zeren nik badakit, tokatu zaiolako bizitzan, edo agian esparru horretan, beste gauza batzuetan ez bezala, oso ona delako, ez? Eta batean, beraien autoestimoak ere egiten du, ez? Gora nabarmenki. Zer da deskribapen bat? Historia bat. Historia bat? Nola deskribatu gauza. Nola deskribatu gauza bat? Hau polita paisaia da. Paisaia polita da. Zer jarri dezak? Itzin dugun nerearekin ere zuen rolak zein ekarpen egiten dien ikaslei, ez? Ikasketa prozesuari, ekarpen handia egiten diozuela. Zuei zein ekarpen egiten dizue dinamika honek? Zer nabarmenduko zenukete, zer eramaten dizue saio hauetatik? Alde batetik, beraiek galdetzen digutenean gui,
gu hartzen geha ze indargune ditugun eta ze utxune ditugun, eta beraiek ze utxune horiek nola betetzen dizkiguen beraiek dakiten horrekin. Eta eraberen beraiek esaten dizuenean eskerrik asko, oso guztua ongea zurekin, azkenean ume batzuk nola esate dizuen hori aurpegira, nahi behintzat. Da gero ematen du baita autokontrolatzeko aukera, eta jarreretan ere, zu azkenean, igual badakazu zure ideia, ez? Nola erlazionatzen diren bereien artean, nola kesapeu, geho, antzaudenean, zuzenean ikustea baita kentze izkizu zure aurre iritziak edo... Ikusten duzu, honek kostatzen zaio, baina ikusten beste ikasle honekin, da bere zailtasun honi aurre egiten eta buelta ematen denai. Eta ikusten duzu, ze estrategia erabiltza dituzten. Zer da gehien harritzi zaituena? Zuhaitza, jarra dezakegu zuhaitza, ez? Denak ados baldin bat zaudete? Ze adinetik ze adinera egiten dezue dinamika hau, zenbatero, eta ez dakit helburuak aldatzen diren adinaren arabera, edo dinamika ezberdina den, adinaren arabera, zerbait aldatzen den, edo... Bai, dinamika berdina da, eta saiatzen gara egiten 4 urtetatik, 3 urtekoak zertxo bait egiten dute ikasturte bukaera aldera, zen lehenengo izaten dute egokitzapena eta beste hainbat gauza eta nahiko lan, baina 4 urtetatik hasi eta DBH bigarren maila arte. Jarduera berdina dira, aldatzen dena da, pixka bat bolondroz ereduak, eta da, aurrezkuntzan ama eta aita asko ditugu, zeren, ez? Oso txikiak direnean, gainera bereziki ilusio handia egiten digu gela ezagutzera etortzea. Gero ja, lehen hezkuntzan 6-12 artean, familia asko ditugu, baina asko guk tiratzen diegulako ere, eta ja, seme alabek eskatzen dietelako ere, ez dakin horren ama etorri da, zuk ere etorri beharko duzu, eta baitugu familiak agian jai egun bat hartzen dutena gutxienez, esateko, etorri naiz egun bat, ez? Hor ja, aurrezkuntzan, ni naiz ikusi nahi dudana, seme alaba gela nola dagoen, lehen hezkuntzan, seme alabak eskatzen dit, zuk ere etorri beharko duzu, eta DBH bat eta bi, gurasorik ez, mesedez, osea, ez, gurasoak, ni joan naiteke ez da beharrezkoa zu etortzea. Bueno, kasu horretan saiatzen gara praktiketako ikasleak, perfil gazteagoko beste bolondresa batzuk, hori aldatzen da. Bai, astean behin egiten saiatzen gara gutxienez. Bermatzeko gutxienez egiten direla, ikastetxean egin dugu antolaketa bat, non ikasleekin zuzenean ez gaudenean irakasleok gure saio libreak dituzgulako prestakuntzarako edo, bideratzen ditugu talde elkarreragileetan, bolondresak ez dauden talde hoien utxuneak betetzera. Bermatzeko, bolondresak egon edo ez egon edo gutxiago egon, jarduera astero egiten dela. Koordinazio lana ez da erresa, ez? Gehitzen duzulako kanpoko faktore bat dela bolondresa, ez? Hala ere, bolondresak egon badaude. Badago jendea, animatzen dana, eta urtero badago ikaskomunidadearen parte bat prest dagoena. Bai, normalean ikasturte hasieran, tutoreek partekatzen dute taula moduko bat, non aurre ikusten dugu, astelenetan, 12etatik ordu 2etara egingo ditugula, ez? Eta orduan urte osoko egutegi bat bezala, eta joaten dira beraien izena jartzen familiak, ez? Ez daukazu astero etorri beharrik, esan ez dut, nik igual aldut urtean bitan, eta igual jartzen dut, urtean bi egunetan. Eta nola animatzen dituzue bolondresak, esan nahi dut ez dakit lekun berri herri txikia izateak onura egiten dion, ikaskomunidade trinkoagoa duelako, edo ez txikia izanik jende gutxigo dagolako bolondre lanetan arituko dana, edo nola bizi duzu hori. Bai, hasieran egin genuen kriston kanpaina potentea. Egin genuen aurkezpen oso potente bat, harinez 2017-18 ikasturteaz, bai? Eta orduan, kiroldegia herri osoa gonbidatu genuen, eskolarekin zuzenean zer ikusia zutenak eta ez zutenak, eta azaldu zitzaien, eta hori ez, behar genituela, eta orduan, pixkat proiektua hasi zen hortik. Orduan ikuste dut herrian oso ezaguna dela
baia zertan gauden eta zer behar dugun. Eta gero ja, behin hasiera potente hori egin ondoren, egin izan ditugu kanpainia zehatzagoak, bai? Familiei argita garbi urtero ematen diegu matraka kurtso hasierako gelako bileran, ez? Badakizue, orten ere, orduan, taula partekatuko dugu, eta gero ja egiten ditugu kanpaina egin izan ditugu puntualagoak, ez? Pues noizbait joan gara jubilatuen etxera, eta orduan talde elkarreragileak antolatu ditugu. Pues beraiek ona etorri ardez, gu joan zen batzutan agian ulertzen dugu ate hau zeharkatzeak, zaten nik zer egin behar dut eskolan, ez? Bizan daitekela nola baiteko barrera bat, orduan jarduera eman dugu gara, probatu dute, zer den, eta ea animatzen diren ondoren, ez? Datuek eta ikerketek esaten dute emakumeak gehiago inplikatzen direla hezkuntzan, ez dakit kasu honetan horrela den, eta batez ere amak edo emakumeak diren parte hartze dutenak edo denetik dago? Bai, gure kasuan ausartuko nintzatik esaten egia da ez duela datu konkretu bat, baina oso ohikoa da bietatik ikustea bai aitak eta bai amak. Egia da, aiton amonen kasuan, agian amonak gehiago ikusi izan ditu dela. Baina, bueno, kasu honetan aitak eta amak biak bai ikusten dugu igual, agian hizkuntza izan daitekela agian ezakit, oztopo naiz eta ez diegun atea isten, bai, berdin du, eta baditugu atzerritarrak ere, eta konbidatzen ditugu, bueno, bakoitzak egiten du alduen ekarpena, eta jartzen diegun adibidea da zure seme-alabak ereduko ikastetxe batean ikasten du, eta etxeara eramaten ditu etxeko lanak, eta zuk lagunduko diozu zure hizkuntzatik alduzun moduan, ez? Pues, gela honetara etortzen zarenean ere berdin, eta ateak irekita daude. Baina, egia da, ez dela ohikoena atzerritarrak gerturatzea, eta bertakoak ere euskararekin eroso sentitzen ez direnak, hau da, euskara maila, ez? Batekin eroso sentitzen ez direnak ere, kostatzen zaie gehiago. Bai. Bukatzeko, urteak daramatzazue proiektu honekin, ibilbide honetan pentsatzen dut gauza asko ikasiko zen dituztela, gauza batzuk igual hasieran erabatera egiten zen dituztenak, orain beste erabatera, ez dakit horre ibilbide horretan ze azpimarratuko zenukete. Urteetan konturatu garena da, benetan arrakasta jarduera bat izatean nahi badugu, aukeratzen dugun jarduera mota oso garrantzitsua dela, eta horri begirada sakon bat jarri behar diogula zen azkenean, beraien elkarrekintza eta beraien artean eztabaida hori eta ikaskuntza dialogiko hori ematean nahi badugu, jarduerak ezin du edozein motatakoa izan, aldi berean zailtasun maila desberdinak izan behar ditu ere erakargarria izateko, hor dagoen heterogeneotasun horrentzat, eta orduan, hor bai joan gara uste dut hobetzen, oraindik bide luzea dugu, baina perfekzionatzen eta hobetzen saiatu behar dugu gauza badela benetan hori, arrakastatsua izan dadin. Oso ongi, mila esker Nerea. Zuei. Erlojuaren kontra debatean murgilduta utzi ditugu ikasleak. Kamera eta mikrofonoak jasotzen ari garela, gure artean komentatu dugu. Hurrengoan, boluntario moduan itzuliko gara Lekunberrira.